Gabon, ongietorriak ez gaude konforme saio berri hontara. Gaurkoan bidasoaldeko paduren lokatzetatik sortutako soinu gordinak dakarskizuegu. Zuekin orain, Krin. Through the wind, I can see you on the dreams, taken out, becoming victim. Never long. All this dark and deep. I can see you on the dream, with this moon your fingertip. Have long. That is all that I can say. I continue on living, taken out by the conflict. Have long. No! Uzkizpiek argitzen duten bide estua, besteek lortutakoa lortzen ez duzunean. Gasolina putzurrun horren hortzabarra, buruan soilik nekea, nekezia amorru, itxaso buka ezinaren gaineko aparra, bukitu ezina beroa hotza, nahieta ezina, nahieta ezina. Nahieta ezina! Nahieta ezina! Bizitzan probestu gabeko aukerak, merezietzen dituen momentu okerrak, zure buruaren aurkako guda luzean, beroa, hotza! Beroa, hotza! Beroa, hotza! Bizitza eriotza! Gorrotoak eligatzen zaitu, gorrotoak eligatzen zaitu, gorrotoak eligatzen zaitu, gorrotoak eligatzen zaitu! Batreko bani asati aske utziz, baite dituzunen aurpegia malkoz guztiz, gorputzak onartzen dizun gauz bakarra. Gorrotoa, gorrotoa, amarrua, eriota! Gorrotoak eligatzen zaitu, gorrotoak eligatzen zaitu, gorrotoak eligatzen zaitu, gorrotoak eligatzen zaitu!
dute hurbil dagoena. Zaldi baitaki eseginez, mendie galetik bera doa. Ekaitza laster pasako da, kooperatuak dira desagertzera. Zaldi beltzak baino ez dira. Krisez tindatzen dira. Izatea erruduna denean gezurra nagusi bihurtzen da. Itzalez eta argibez betea, buru barruan entzuten dira. Urrutasune bidatoz jaba ondo ezagutzen dituen hitzak, zaldi beltzak baino ez dira. bezkaldare
energia zarra argi dago datoz ire bila beste aldaren energia zarra argi dago datoz ire bila We got you back looking up the night but I don't know where it's in this night but the doors are to find this change always all alone though in this day the heart is locked in the path of her I never thought that I needed more. The heart is locked in the path of her. You ran away and not before.
Gabon, ongietorriak ez gaude konforme saio berri hontara, eta gau hontan Bidaso aldetik datorren Krin taldea dugu. Gabon? Gabon. Apa, Gabon. Kaixo. Eta lehenik eta behin, zuen burua aurkeztu, nortzu zarete? Bai, bueno, Krin taldea gea, eta ni Mikel naiz, etxega lagunentzat, eta abeslaria naiz, eta harmonika jotze dut. Ni Jon, bajua jotzen dut. Apa, ni bateria jolea naiz, Fran ditzen naiz, eta hemen gaude. Eta ni bainat naiz, eta gitarrekin zarata sortzen dut. Bueno, ikusi dugunez, gure sesio hontan, bai, zarata nahiko, efektuak, delayak eta halako gauzak. Zuen estiloa pixkat, zuk konta eguzue, zein da zuen estiloa, nondik edaten duzue estilo hori egiteko? Ba, bueno, batez ere garajetik, eta gero ja pixkatola zehazki, batez ere Australiako garajetik, igual hola, eta noisi musikatik, asko izan da gure influentzia. Bakoitzak baditu bere influentziak, baina batez ere musika saratatxua, efekto askorekin, eta psikodelia eta holako musikatik hartzen dugu gure referentzia. Bai, zure bajuan ikusi dut, oizkoa ez den reverb eta delay erabiltzen dituzula. Bai. Batzutan badidu diola surf gitarra bat, baino soinu bajuarekin egiten dituzun melodia horiek. Bai. Ez da normala, baina bai, nik nire pedaleran beti sartzen dut. Reverb, delay, fuzz pixkat, eta holako gauzak gorputza emateko bajuari. Eta gitarran ere, ikusi dugu bazirela efektu pila guagua, noski, ela momentu indartsuak lortzeko eta? Bai, uste garela bastante zaratatuak, nabarmintzen dira punka bastante ezagutze dugula eta entzun dugula. Eta, bueno, baitula garaje referentziak, musika australiana, eta pues soinu hola pixkat bereziak, ne ustez, o... Bai, pixka bat kabernikola, edo ez dakit nola esaten ez, pixka bat pantanoso. Zubai kabernikola. Bai, esaten dugu, gure lokatzan sortutako soinua, ez dakit. Pixka bat hola, ez? Soinu lokaztuna. Bai, hoi da. Esango dugu. Bai. Oso oskuro. Kobazulatik sortua. Hoi da. Baina ez eskitzuren zor ginen lezean, ez da? Ez. Bueno, ibilbide labur xamarra duzu, duela urte pare bat edo sortu zarete? Bai, berez, konfinamendu garaian nola sortu ginen, bueno, ja fundamentua hasten hasi ginen, egiten hasten hasi ginen, eta azkenean, ez dakit, atea dugu diskoa oan dela 2 bat hilabete uste dut, ez? Bai, 2 hilabete hola, eta diskoa dugu freskoa, eta azkenean egea saiatzen nola kontzertuak ematen, eta... Ikusi duzuen diska Blodimeri dendan dagoela, Irungo Blodimeri disko dendan, norbaiten nahi badu, hor aurki dezake, baina konta iguzu pixkaten nola izan dira diskoaren gora berak, non grabatu duzue, adibidez? Diska grabatu dugu Bonberenean, Carlos Osinagarekin, txap, eta hasi ginen orain dela 2 urte, eta diskaren erdia, diskaren lehenengo erdia grabatu dugun, hasteko, eta gero urte bete ondoren, 2. erdia grabatu genuen, berarekin. Bai, hori da, justo. Kara eta kara be, gutxi gora be. Eta, lorpena handia da. Olako denbora gutxirentzako, baduzue disko bat, biniloan kaleratu dena. Blodimeri izan da kaleratu duena, edo badira beste zigilu batzuk horratzean? Zindegu gure kabuz, azkenian. Autoproduzioa, beraz. Hori da, eta gero laguntzarekin, eta diskoa... behar dia, azkenian behar dezu laguntza, eta ez dakit, mundu hau pixkat jutea lagun artean, ez? Ze, hola, batek grabatzea dizu, ze ezagutzen genuen Carlos ja Lenostikan, eta jende profesionala da,
eta gu hasi berriak ea, eta hoien laguntza gabe ezingo genuke olako proiektu bat aurrera eraman. Bueno, Beñat eta Mikel Los Secos taldetik zatozte. Eta, beno, talde hortan ere denbora gutxi iraun zenuten, ez da, urte pare bat, edo olako zerbait, eta kantu pare bat grabatu ere, bilduma batzuentzako. Bai, hori da. Mikel eta biok ezagutzen gara oin dela, bueno, ja espaldin, ja erako badergiako eta lagunak batez ere. Eta hori, sortu genuen bertsio talde bat, aspaldin ja, oin dela, pues ez dakit pinon aspaldin. Ni leno bateria jotzen nuen, Mikelek, bueno, ja bestentzun. Proiektu hori ja bukatu zen aspaldin, eta hori, esan duten bezala, pandemia garaian hasi ginen, pues hori, etxeko garajean musika pixkat sortzen, ba, genuen harremana, pues hori, entzuten genuen musika ezberdina, eta bai, ba genula, hori, proiektu pertsonal bat ateratzeko, pues hori, nahia, o ez dakit. No esan. Los Secosekin, ja, garajearen influentzia nabaria zen. Bai, binon Los Secosen bai. proiektua barkatu. Binon hori jotzen genitun bertsioak batez ere, atea genitun abesti pare bat. Binon proiektu honetan, ba benokan hori, bastante garbi nahi genula hain, pues hori, gure proiektua, gure soinua, atera gure, ez dakit, gure keskak, gure eguneroko, pues ez dakit, arazuk bai. Bai, eta gero euki baita ere gure estilo propia, ez? Hori da. Gure bai. soinua, hola, pixkat aitzea eta jakitea krintaldea dela. Eta hor barne ez izatea dana monotonua, ez izatea dana iguala, ez? Kirin taldearekin, orain adibidez, ba, lortu duzue soinu hori pixkat basatia izatea, hori psikodeliaren elegantzia ukitu hori, baino punkaren basakeriarekin eta ikusi dugu, entzun dugun kontzertu hontan, ba, estilo gogor eta potentea duzela, horren bila zenbitzaten edo? Bai, hala da. Ze gero edan dugu iturri ezberdinetatik, bakoitzak. Eta bakoitzak baitu bere artista kutxunak, ez, esateko. Baina bilatu dugu hor tarteko puntu bat adostu dugu eta azkenean denak gehatu geha asetuak, ez, diskonekin. Bakoitzak jarri du bere ideia eta eraman dugu azkenean bitarteko puntu batera, ez? Eta danak asetu geha, egia esan. Eta adibidez, aurreko esperientziak beste taldeetan edo? Ba, gu, betianik laguna geha, jonek eta biok. Txikitako laguna geha. Egon ginen Iruñan bizitzen, eta hor, egin genuen proiektu bat, ez zen... Sortu ginen... Sortu genuen talde bat, baina orain dela 12 urte edo orain dela 10 urte. Baina ez zuen prosperatu eta utzi genuen. Baina bai. Eta kasualitatez, bi hoiekin, Beñat eta Mikelekin topatu egin genuen topo, eta proposatu zuten beste talde bat sortzeko, eta hori, sartu ginen, ez? Altrapo, eta hemen gaude. Eta pizkat maite dituzu ere garaje soinuak eta... Bai. Askotan baita ere elkartzen ginen kontzertutan dola, ezagutu geha berez, musika zaleak geharako, eta musika hola nahiko gogorra esan dezuna, haitzen degulako eta juten geha kontzertutara, eta azkenean berotu ginen, eta elkartuko geha, eta azkenean krinatea zen. Duela urte bat edo, egon zineten Vladimirko Juan Karrek antolatzen duen Andoaineko festivalean jotzen, hori talde berri bat entzan nahiko pausua handia da, ez da? Bai, oso ondo, gainera ezagutzen diogu Juan Karri orain dela pilo bat urte, da gure, ez dakit nola esan. Dealer. Gure dealerra baino musikan. Esan daiteke, Juan Karri izan dela pixka gure ez mentor, baina gu jungea Juan Karren dendara azkenean arraindegira bezala. Zer ezu freskoa, Juan Kar. Eta ez dakit, azkenean ezagutu ditugu pila bat talde eta musika estilo pila bat, Juan Karri esker. Berdin egiten dut, beti danik. Bai. Ez que irundarrako bidasoakoak izan da, geha privilegiatu batzuk denda hori eukitzeaz. Bai, ikusita disko dendak desagertzen joan direla. Hori da. Eta gure disko denda hor dago. Bai. Hala da. Bai. Beraz, disko musika kontsumitzaia handiak zarete? Bai.
melomanoak esan daiteke. Eta zer modu zabiltzate kontzertuen aldetik? Jotzen ari zarete? Egun geha, direktua prestatzen, azken hilabete hauetan, eta baditugu lau kontzertu datorren hilabetetan. Prestatzen ari geha, eta, beste lagun bat, bosgarren taldekide bat hartu dugu beste bat, Ibai izen duena, eta ari da laguntzen, manager bezala, edo laguntzaile. Nik uste, gure lana musika egitea dela, eta, pues, genuen beharra olako bosgarren miembro bat sartzea, taldean, pues hori, guk egiten ez ditugun lanak egiteko. Harreman publikoak. Pues hori, bai. Kontzertu abiatu. Bai, ensaiatzeu, eta, egon gara, hori, azkenengo bola hontan diskoa prestatzen, binon ez ditugu, ez dugu eman garrantzi asko momentuz zuzenean jotzeko. Binon bain aurten badugula hori, baitugula pare bat kontzertu hola, pues ez dakit, Valentziara junbarra geha aurten, Valentzia, Bartzelona bai, eta baitu hori, pare bat kontzertu prest aurten egiteko, pues hori, eta dego hotxu uste dut. Eta hemendikan Irunen jo behar dugu. Irunen jo behar dugu, baina ez dakigu oraindikan... Ezin dugu hori. Ezin dugu konfirmatu. Ezin dugu konfirmatu. Orduan badakit noiz eta non, baina ez dut aurreratuko. Ados. Proiektu handia dituzu, orduan? Bai. Aurretik? Bai. Hori, Ibairi esker edo? Ibairi esker, noski baietz. Hor kanpoan dago. Apa Green. Eta apa guk. Mi esker eta ikusi arte. Aupa Green. Mi esker zuri. Mi esker zuri. Eskerik asko. Gure jatorria, gure belaunaldia, gure generoa ez zaigulako inporta, batzen gaituen zerbait dugulako, eraldatzearen alde lan egiten dugulako, ez gaude konforme. Gaztegera gaztegaz gaude konforme, mundu garbigo bat bizine genduke, gezurraren kontra injustizirik ez. Gaztegera gaztegaz gaude konforme, gaztegera gaztegaz gaude konforme.